Abiz eskolak 462 ikasle inguru ditu eta 45 irakasle. Eskolak 9 talde dauzka aurrezkuntzan eta 13 lehen hezkuntzan, gehi gela egonkorra. Azken urte hauetan, eskolak 3 lerroetatik 2 lerrotara jaisteko prozesuan dago. Sestao, herri langilea eta erdalduna da. Ingurune sozioekonomiko eta kultural honetan, 1983an, eskola zabaldu zen herriko gizarteak demandatzen zuen euskal giroa sortzeko asmoz. Albiz ikastetzea Las Camporras izeneko larrean kokatuta dago. Albiz auzoa nahi zuzen ere. Eta 2 eraikin ditu. Batean, 2 eta 3 urteko ikasleak daude. Eta bestean, eraiki nagusian, aurre hezkuntzako 4 eta 5 urtekoak eta lehen hezkuntzako ikasle guztiak. Gaur egun, urtetik urtera, 2 lerroko eskola bihurtzen ari da. Eskolako helburua, ikasleak bere osotasunean prestatzea da. Hau da, gizarte, pertsona, ikasketa mailan, beraien garapen autonomora. Euskara komunikazio tresna gisa jorratzen dugu. Ikasgeletan gizabalioak txertatzen ditugu gaur egungo gizarteak bizitzan partaide aktiboak izan daitezen. Bai pertsona mailan, bai talde mailan, eman daitezkeen anistasuna eta bakoitzak dituen gaitasun eta baloreak garatzen ari gara. Gure eskolan orain duela markada IKT tresnei buruzko hausnarketa sortu zen eta momentu hartan argi geneukan IKT tresnak etorkizuna zirela, baina ez bakarrik etorkizuna, jada momentu hartan orainaldi bihurtzen ari ziren. Hori dela eta irakasleok formakuntza jasotzeko beharra ikusi genuen. 2008-2009 urtean IKT munduari hurbildu ikastaroan apuntatu ginen eta ikastaro horretan batzorde bat sortu genuen IKT tresnak aurrera eramateko eskolan edo bultzakada emateko eskolan. Horretaz aparte ikasleen ezagutzak aztertu genituen eta irakasleok formakuntza jaso genuen. Ikasi adibidez sarea erabiltzen edo posta elektroniko ere erabiltzen eta hainbat programa edo baliabide digitalak ere ikasi genituen momentu hartan. Hortik aurrera, urtero, ikastaro desberdinak egiten hasi ginen, buru belarri jarri ginen IKT munduan eta urtero ikastaro bat egiten genuen. Gure arteko ezagutzak konpartitzeko momentuak finkatu genituen ordutegian. Era horretan, posiblea izan zen formakuntza edo kanpoko formakuntza aparte, guk ere ikastea edo konpartitzea gure IKT ezagutzak. 2017-2018 urtean, sare hezkuntza gelan proiektuaren barruan sartu ginen, eta proiektu hori bi urterako zen. Beraz bai hasieratik bereizketa egin genuen, sartu ginen bai aurre hezkuntza, bai lehen hezkuntza. Baina esaten dut bereizketa egin genuela, ze aurre hezkuntzan adibidez, arbela digitala ez da ezinbesteko tresna, da beste baliabide bat, baina lehen hezkuntzan egoera desberdina da, ezinbesteko tresna bihurtu da. Eta hori argi utzi nahi nuen, ze orain duela urteak jasotako formakuntzari esker, arbela digitala formakuntzari esker, hasieran, azteko sare hezkuntza proiektuan, horrek erraztu zuen asko gure lana. Eta seguruago geuden hasieran, beraz, azteko forma eroso izan zen. Antolatzeko orduan, maiaz antolatu genuen lana, ze unitate didaktikoak sortu behar genituen, noski baliabide digitalak edo IKT tresnak txertatuz unitate horietan, baina gero ere praktikara eraman behar genituen. Eta praktikara eramateko orduan, hobesen maiaz egotea antolatuta gure lana. Koordinaketak egiteko, hainbat baliabide erabiltzen genuen, bai kalendar, adibidez bilerak finkatzeko, edo ere erabiltzen genuen site, adibidez maila bakoitzan sortu genuen site bat, eta gero beste site orokor bat, proiektuaren site zen, eta hor linkatzen genituen maila bakoitzak egindako site. Bigarren urterako gauza batzuk pendiente geratu ziren. Adibidez geratu zen pendiente, Eusko Jaurlaritzak emandako dirulaguntzekin,
hainbat mailetan mini portatilak eskatzea. Ze lehenengo urtean eskatu genituen bakarrik bi mailetan eta gainera bat zen lehenengo maila eta joan ziren eskolatik, beraz eraman zituzten. Orduan bigarren urtean ja eskatu ditugu mini portatilak bigarren mailatik aurrera. Hau da, lehen hezkuntzako, iru, lau, bos eta zeigarren mailentzako eskatu ditugu. Horretaz aparte, hirugarren mailan, aurten, esperientzia piloto izan dugu eta tabletekin aritu dira. Landu dituzte edukin kurrikularra, baina tableten bidez. Eta esperientzia oso aberatza izan da, guztiok bukatu dugu oso pozik, orduan segurazki, datorren urterako praktikan jarriko dugu hirugarren mailan. Hirugarren eta bigarren ziklorako zuzenduta zegoela, haiek izan zirelako tresna honen jasotzaileak. Baina prestakuntza horretan konturatu ginen baliabide asko eskaintzen zigula, eta gian aurrezkuntzarako aprobetxagarria izan zitekeela. Horrela sortu ziren, lehenengo pausuak Smart Notebook erabiltzen. Zailtasuri garrantzitsuena arbela gelan ez egotea izan zen. Lehen hezkuntzarako geletara joan behar ginen umeak heziketa fisiko egitera joaten zirenean. Orduan guk beraien gelak hartzen genituen, baina askotan ordutegia ez zen aproposena. Beste aldetik, ekoizpen falta aurre hezkuntzarako eta noski, arbela digitalaren altuera. Lehenengo urratsa beldurrak entza izan zen, haiek ikusten zuten tramankulo handi bat eta gainera atxamarrarekin egin behar zuten lana. Gero hiruzpalau tresna maneiatzea, errotuladoreak, ezabagoma, koloreak eta pizkanaka ariketak eta jolasak sortu genituen. Amets! Guztio dakigu etxean umeek eskura daukatela gurasoen telefonoak, tabletak, ordenadoreak, eta horregatik pentsatu genuen arbela digitala erabiltzea ez litzatekeela izango haientzat hain zaila. Azken finean, lehen hezkuntzara heltzen direnean, tresna hau garrantzia handia dauka gelan. Ostartea, binda, jeitsi, bai? Primeran, eta gain zakatu, klon. Hasi ginen 4 eta 5 urteko geletan, 23 umeekin. Ekintza hau bikoizketak egiten genuenean antolatzen zen gehienetan. Horretaz aparte, aurrezkuntzako bigarren zikloan informatika txokoa badago. Eta horretan ere erabiltzen zen diseinatu genituen materialak. Eta beste motatako jolasak, adibidez, utzintzako. Bale, venga. A ber, nore topiko da? Venga, izadi, bilatu zure izena. Aurten lehenengo urtea da, 2 urteko gelan arbela digitalaren erabilera. Eta erronka handia izan da, errutinak hasi ginen lantzen. Arduraduna, makinista, eguraldia, kanta, kolerkia, eta gero luzatu genuen. Eta ekoizpen honetan, trazua, logika, lenguaia, aditasuna, eta bar, lantzen genuen. Venga, Iker, atera! Zakatu! A ber, itxaron, eh? Adi, zer da hau, jogurta, zagarra ala platanoa? Jogurta. A ber... Primera! Egindako ekoizpena unitate didaktikoetan oinarrituta daude eta normalean egitura mantentzen da, horrek gero lan arrezteko. Adibidez, lehenengo agertzen dira beti ipuina, gero abestia, gero hiztegia, gero kontzeptuak. Eta guztia sakonago lantzeko beste motatako jolasak, internet edo tolkitetatik aterata agertzen dira. Eman buelta. Zer faltan? Talde handian egiten dugu, 15 ume daude momentu honetan, eta normalean 20 eta 30 minutuko aktibotasun saioak dira. Umeak altzatzen dira, dantza egiteko, abesteko, arbeletara ateratzeko, elkarlana ere bultzatzen da, adibidez. Bat ateratzen denean arbelera, besteek laguntza ematen diote, eta esaten diote zer ukitu behar duen, non dagoen bilatu behar duena, ahozkotasuna lantzen da eta tresna digitalak ezagutzen dituzte. Gama! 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 Gama
Lau eta bost urteko geletan saioak luzeagoak dira. Autonomia handiagoa daukatenez, askotan haiek bakarrik egiten dute. Egiten ditugu jolasge gehiago irakurketa eta idazketa lantzeko. Arbelean agertzen diren tresnak laguntzarik gabe erabiltzen dute. Gehien gustatzen zaizkien jolasak eskatzen dituzte. Irakaslearen rol alde batetik materiala gauzatzea da. Ariketak, jolasak, kantak eta beste gauzen artean ipuin batzuk YouTubetik hartuta daude. Eta beste batzuk interesgarriak iruditzen bazaizkigu gure unitate didaktikoetan sartuta daudelako guk gure modura egokitzen dugu Movimakerren bidez. Bestalde, arbela digitala erabiltzen dutenean gure rola gidariarena da. Itxaron, Begira, oso ondo, bankoaren gainean gaude, ezta? Venga, oso ondo. Google Drive tresnaren bidez, zare eskuntza arduradunak eskola osoarekin konpartituta karpeta bat sortu zuen, eta han egindako ekoizpena eskura daukagu. Ume bakoitzak bere bide elektronikoa dauka, eta erabiltzen dugu gurasoekin harremanaetan jartzeko, informazioa emateko bebai. Familiei zuzendutako saitere sortu genuen, eta han ikus ditzakete gela barruan egiten ditugun ekintzak, eskolako proiektu eta kanpainak parte hartzen dugunean ateratzen ditugun argazkiak, lantzen ditugun kantak eta ipuinak. Honen helburua alde batetik familiarekin harremanak mantentzea da eta beste aldetik jakineraztea egiten dugun lana. Oso ondo! Motatako euskarriak eta materialak maneiatzen ditugu. Bi urteko gelan kontzeptuak manipulazioaren eta esperimentazioaren bidez ikasten dira, baina arbela digitalarekin modu abstraktuan lantzeko aukera ematen digu. Tresna ona da mundu simbolikora kontzeptua pasatzeko. Sartu iria triangelua. Oso ondo, ze koloretakoa dau? Triangelu urdina. Onurak baditugu adibidez, ikasleentzat kompetentzia digitalak gero eta lehenago garatzen dira, eta beste aldetik euskarri digitala erakargarriagoa da, kontzeptu berriak barneratzeko. Irakasleentzat aukera gehiago dituzte kontzeptu berdina modu ezberdinetan erakusteko. Eta eskolarentzat lehen hezkuntzara heltzen direnean umeak arbela digitala ez da izango tresna ez ezaguna haientzat. Laranja arrautzak okela. Binga, binga, oso ondo, primera! Urbilketa bat izan daiteke. Batez ere, etxean bizi duten mundu digitalari urrats bat gehiago eman aldiogu ikasteko eta besteekin bizipena partekatzeko, adibidez. Eman buelta. Zer! Bueno, gure Albiz eskola, D-ereduko eskola da. Gure hizkuntza proiektua garatzeko, normalkuntza proiektuan oinarritzen gara. Euskera da komunikatzeko gure hizkuntza nagusia, baina bueno, ingelesa eta gaztelania ere pues bueno, berelekoa ematen diegu. Hiru hizkuntzen trataera bateratua izanik. Eta bueno, gure erronka nagusien artean, pues euskeraren normalkuntza eta normalizazioa eta bere erabilera bultzatzea, eskidetza elkarbizitza proiektua eta bizikasi proiektuak aurrera eramatea, ba eskolan sortu aldiren arazoei erantzun on bat eman alizateko eta sare hezkuntza IKT proiektua ere ba aurrera eramatea. Oso ondo, venga, Laia, ingo eman buelta. Eman buelta. Orain, ezar. Zer falta da hemen? Panitoa! Zer? Txitoa! Falta da! Oso ondo, oso ondo! Ideia hau sortu zen lau eta bost urteko geletan, baina urten bi urteko gelara luzatu dugu. Erronka honekin jarraitu nahi dugu aurre hezkuntzarako programazio guztiak digitalizatzeko eta eskolako lankideekin partekatzeko. Sare hezkuntza proiektua aukera bat izan da hori gauzatzeko eta espero dugu hurrengo ikasturtean jarraitu ahal izatea. Beste bi erronka nagusi. Bat da, sare hezkuntza proiektuaren barruan klaustrokide gehiago gehitzea, momentu hartan daukagu
klaustrokide erdia gutxi gora bera proiektuaren barruan sartuta, eta nahi izango genuke datorren urtean babatzea gehiago, eta ba, ez dakite uneko hirurogeita hamar, laurogei, baina gero eta jende gehiago, ez da, gehitzea proiektu horretan, eta beste erronka da, gure kudeaketan, gure eskola kontolamenduan ikate tresnak importantzia hain handia dutenez eta gero eta gehiago erabiltzen ditugunez, hemendik hiru urtera pasatu behar izango dugu ikate heldutasun maila. Momentu honetan daukagu erdiko edo tarteko maila eta helburua da hemendik hiru urtera maila aurreratua lortzea.